Ataka historiko baten aurrean gaude, eta 3 iraultza ikaragarriren aurrean, ekologiko, energetikoa, digitala eta demografikoa. Eta herri honen indargune guztiak norabide zuzenean jarri beharra dauzkagu. Eta badakigu nahitaezkoa dela ongi definitutako herri proiektu baten inguruan indarrak batzea. Gu gure onena emateko prest gaude. Eta uste dugu 3 krisi handien aurrean 5 ardatz nagusiren inguruan belaunaldien arteko itun bat eraikitzea derrigorrezkoa dela. Eta horrela adierazi nahi diogu herri honi. 1. Neutraltasun klimatikoa. Euskal ehun sozioekonomikoa erabat deskarbonizatzeko estrategia integrala. 2. Kalitatezko enplegu osoa, lan indarraren gareari, lan banaketari, soldata arrakalari edo lan harremanen aldaketei aurrea hartzeko. 3. Zaintza sistema publikoa eraikitzea, zainketen kolektibizazioa bermatzeko, are gehiago genero arrakala areagotzearekin mehatxatzen duen errealitate demografiko honen aurrean premiazkoa iruditzen zaigu. Todo ello requiere un profundo sentido comunitario, sentido de pertenencia a una comunidad abierta y solidaria. Y en una época de desarraigo y crisis identitaria en la que con la misma fuerza que la necesidad de seguridad material se manifiesta la de pertenencia, toda propuesta transformadora ha de estar engarzada con las creencias o la memoria más enraizada en el imaginario nacional. Y nos vale aquí el concepto de nación que propone Joseba Sarrión-Andía, un espacio de comunicación. Eta horregatik generazioen arteko paktu horri beste 2 betebehar batu behar dizkigu. Euskal hezkuntza sistema, Europako iparraldeko sistema aurreratuenetan inspiratua, benetako iraultza pedagogiko baten oinarriak jarriko dituena, hezkuntza akordio zabala, eta euskararen erabateko normalizazioa, gizarte euskaldun eleanitza lortzeko aukera aktibatuko duen hizkuntz politika baten aldeko itun nazionala.